Taldeak elkarlanerako guneak dira, eta hainbat tresna erabiltzen dituzte horretarako. Fitxategien direktorioa, foroak, orriak eta bildumak, publikoak edo pribatuak izan daitezkenak, baimen maila desberdina dituzten erabiltzaile rolak eta abar. Aurreko bideoan ikusi dugun bezala, taldeak partekatzeko guneak dira ere. Hau da, talde jakin bateko kideekin partekatu al izango ditugu edukiak. Talde bat sortzeko, parte hartu atalera joango gara, hasierako menuan, eta taldeak aukera sakatuko dugu. Orain, sortu taldea sakatu eta formulario bat zabalduko da honako aukera hauekin. Taldearen izena, deskribapena, taldekideak atala, non taldea irekia den edo ez zehaztu daiteken, eta taldekide berriak onartzeko prozedura konfiguratu. Eduki atala, edukiak zein rolekin editatu al izango diren zehazten duena, ikusgarritasun atala, bertan taldeko foroak ikusgai jartzeko aukera nabarmentzen dugu, eta beste aukera batzuk. Horri honetako eduki osagarriak atalean, esteka bat aurkituko duzu aukera hauei buruzko informazio zehatzarekin. Konfigurazioa ezarri ondoren, taldearen horri nagusira sartuko gara. Horri hau, erregistratutako pertsona guztietzat dago eskuragarri eta pertsonaliza daiteke. Bertan dauden bloke batzuk taldekidek bakarrik ikus ditzakete. Bideo bat gehituko dugu taldearen aurkezpen horri posible baten adibide bat erakusteko. Goiko aldean, partaideak atala ikus dezakegu, eta hortik gonbidapenak bidaltzeko eta partaideen baimenak kudeatzeko aukera izango dugu. Formulari honetatik gonbidapena bidaltzen diogu ikasle biri. Bere saioan sartzen bagara, sarrera ontzian gonbidapena jaso duela ikus dezakegu, eta baita aginte panela orriaren goiko aldean, eskuinean. Jarraian, beste atal batzuk ikus ditzakegu, adibidez, foroak, orriak eta bildumak eta egunkariak. Azpimarratu behar da, talde honetan sortzen diren orrien edo egunkariko sarreren egilea taldea dela eta ez sortu dituen pertsona. Talde honetara, ikasle bi saioarekin sartzen bagara, taldeko kidea dena, ikusiko dugu edukia sortzeko tresnak dituzten horri guztietan sartu eta edita dezakela. Hau da, foroetan, horri eta bildumetan, egunkarietan eta abar. Baina ez du horrelako baimenik aurkezpen horrian ez da partaiden horrian ere. Bide honetan, taldei dagozkien aukera nagusiak erakutsi dira. Horri honetako eduki osagarriak atalean, taldeek dituzten tresnen funtzionamenduari eta konfigurazioari buruzko informazio zehatza ematen duten estekak aurki daitezke. Eskerrik asko.